Bueltan dira Galtzagorri elkartearen irakasleentzako irakurzaletasuna sustatzeko lantegiak. Galtzagorri elkartean 6 urte daramagu irakasleak irakurketarekiko grina duten bitartekari bihurtzen irakasleentzako irakurzaletasuna sustatzeko lantegien bitartez. Dagoeneko EAEko 351 eskoletara iritsi gara. 448 lantegi eskaini diegu 9000 irakaslei eta 41 udal bibliotekariri. Bueno, aurten ere bagatoz zuen eskoletara. 2023an atera diren liburu zoragarriak erakustera. Bertan, estrategiak erakutsiko dizkizuegu beti bezala zuen ikasleekin erabiltzeko, irakurzaletasuna sustatzeko beti ere. Así que animatu zaitezte. Bueno, gure helburua bada irakasleak lantegira datozenean esperientzia polit bat izatea, liburu artean, esperientzia literario bat, jostagarria izatea, gero euren ikaslei hori transmititzeko, ez? Ordu, liburu artean ibiltzen gara, jolastu egiten dugu, alan edo lan bilatzen dugu irakaslea zirikatzea, humorea, osnarketa, sorpresa, ez? Espazio horretan gertatzen den hori motivazio iturri bat izateko, gero gelara doazenean hori be eurekin eramateko eta erabaten ikaslei irakurzaletasunarako bide horretara jolasaren bidez hurbiltzea. Ondorio bezala, esan daiteke lantegi hauetatik pasatzen diren irakasleek eta eskolek beraien praktikan aldaketak esartzen dituztela. Batzutan agian ikusgarriagoak dira, beste batzutan gutxiago, baina horretaz hausnartzeko tarte hori hartu izanak bakarrik ja eragiten dau norberan praktikan. Hain zaila sortatzen da hori, ez, batzutan, ze irakurketara gerturatzie eta irakurketa zizurtatzen jarraitzie, ze ez da bakarrik hau txikiekin, ez? Nola jarraitzen duen horrek gerora, gerora, gerora. Horretan pixkat laguntzea, azken batean gauza errak ekartzen ditu. Modu desberdinetara gertatzen direnak lekuaren, momentuaren eta zeran arabera. Irakasle edo bibliotekaria zara? Parte hartu nahi duzu? Bada, zabalik dago 2024ko lantegietan izena emateko epea. Otsaiaren 12tik martxoaren 8ra bitartean, irubebikoitza.ibigaltzagorri.eusen eman behar da izena. Aurten ere, saio bana egingo dugu EAEko 62 ikastetxeetan Eusko Jaurlaritzaren hizkuntza politikarako sailburu ordetzaren babesarekin. Parte hartzea izen emate ordenaren araberakoa izango da. Egitasmoan inoiz parte hartu ez duten ikastetxeek lehentasuna izango dute. Animatu eta parte hartu!